Hemen gaude, gaur elkartu gara hemen, Tomas, Maritxu, Dolores eta Juan Joserekin, ezta? Eta kontatu iguzue, noiz eta nondik etorri zineten zue Burlatara? Gu Iruñetik. Bai, baina erritiken ere bai, ez? Igual, Bai, minio Burlata. Igual jaioa, ez da? Igual jaioa eta igual asko haziak, baina joan haziak. Da, Maritxu? Maritxu etorri zen Aranotikan. Aranotikan, eta Dolores? Ni Iruñetik, herritik fanitzen Donostira, Donostitik Iruñera, Iruñetik etorri zen onera. Baina Iruñan oso denbora gutxi pasatu nun, onera etorri zenean. Bai, eta orain dela urte asko, ez? Bai, Etorri zinetela. asko. 56. Badira urtean, bai. Eta nola gogoratzen duzue garai harretako Burlata, nolakoa zen edo? Asko zet, baino tranquilagoa. Gaine ez zen piztinarik, joaten ginen errekara. Eta errekan umeekin, kontu, zakurkakak, bilurrek pisatuko zituten, da bakizu nola ez. Eta hori euskidea nartzen zuten rato handi, kontatzen ginean zerak, emakumeek eta gen umeekin. Eta ez da, oan bezala umeek zerak hartu katzarroik eta denboa pasatzen etxean o telebistan. Jalea, eta zen, asko ze herria ez ziudan handi bat, akarrikan, hiri handia izan beharrean, pasen herrikozkor bat. Enaren aurrekin egoteko ez hauden alako tokia proposi, Elizekon parantzan eta Norrela, eta herrika. Ez que, orain adibidez, parke municipalean, nik bilobakin sartu ditut ordu pilo bat, behan nire umea gaztea zirela, Elizekon parantzan, eta kaleak apaindu gabe, ni oroitzen naiz, nik izango ditut, bat urte tornitzela. Eta orduan hasi ziren etxeak egiten, baino kalean nahiko loiz beterik, esan nahi dizut, herria bezala bai, orain niri duritzen zai dagoela. Toki kaleak apainduago, aurrendako toki gehiago. Eta denda gehiago bai, oain bezala ez bajerak itxita komerzioa gehiago zeon. Politiko asko zeon. Herri itxura gehiago zauen. Orain ja... Leheno herri itxura, lauan ziure, Horretzen ez mobilerik ez kristorik ikusten deusen ez. Telefonorik ere ez. Eta auzokideen arteko harremanak eta adibidez euskara entzuteko aukera bat zegoen? Burlatan garai hartan? Herrikoak, elkarrekin juntatzien, eta euskalduna zela zonatzen azenio, orduan azte ginen euskaraz, gaur pasatu zaiguna, zentsorin bajatzen eginean, aneska bat ez izaguna. Hasi euskaz, eta berak ezeitun, hasi da gurekin euskaraz, euskalduna. Donostikoa. Más o menos orduan hori pasatzen zen igual. Basaburuko jendi bete zando da Burlatan bastante ongi eta geho bastaneko are bai, eta bete euskara zando da bai. Euskal babili asko eta rozen baten. Bai, garai haietan bai. Gero entzuten zenun, igual erderaz egiten, baino euskal giroarekin. Eta orduan esaten zen, haure euskalduna gazten zenien. Da sakanatik bai, nire herrialde, nire ingurutik ere, etorzi bai Eta Basaburua eta Ultzama tortatik ere bai. Bai, da bastan. Nire tikan gutxiago, zetik gara da Nafarroko azkeneko herrilea, eta Milagro azaldu gizen. Gipuzkoaldera joango ziren zure... Donostira, jendia 27 kilometro hora daude, eta jendia da medikuta eta dena joaten da Donostia. Konbenio bat jantzatzen pina daukat Nafarroarekin, eta hona etorzen papera ofizialak egiten behar dituzenean, etorzen dira, klaro, baina, eta ziera hori gainekon, medikuk eta hori. Eta euskaldun bezala nola ikusten duzu gaur euskararen egoera? Niri dizitzek hobetu dula, Garai haietan jende jakinekin egiten zenun euskara behi orain, jende pilo bat ez ezaguna entzuten da euskara. Atzo
Atzo goizian, ez dut gaur goizian. Atzo, izan zen, pasatzen izan, eta 3 neska luzian ikastolara, eta 3 euskeraz. Esan nio den zetan antzu, eta hola xen egin behar duzute. 3 neska elkarrekin euskaraz eduzia. Bino, haitzen duzu gehiago, erderaz euskaraz baino. Eta nik ez zer falta zaioten hor, bino, ateratzen di ikastolatik, eta denak erdara zaioten. Hori galdetu nahi genizuen ere, belaunaldi berri aurre eta gaztei, nola, euskaraz aritzeko nola animatuko zen dituzketela? Etxean, lehenbizetek. Etxean, gurasoak badimate, hori da beste gauz bat, gurasoak egon ezakite, eta ezin dute, Guraso inutil asko dau, gu herritarra bat hasita, beha gerdera izek oso gutxi eta umean ez diote euskarazea gutxi, eta enkabio nik bi alabatxu, eta haik ez dire segule joan ikastolara, baina etxean euskaraz, perfectamente dakite. Bai. Baina gu herritarranik, berrota joak ito biek. Beak apenas dakite eta bere umeak erderaz. Kontzientzia falta. Erretegi pelotari. Arretxepa. bi. Hori da kontzientzia falta, ni pentsatzen dut. Bai, kontzientzia falta. Baina, adibidez, orain jende gaztea pentsatzen dut, gero, kalean egiten dute edo ez dute egiten. Baina aitak eta dakiena gutxienez, aleginek egiten ditula. Gero, orain ikastolako aurrak esaten dute, euskara ikastolara bakarrik. Osea, eta kalean egiteko modu hori ja nola posible litzaiken ateratzea, ze pentsatu unio kalean ere euskaraz egiteko. Dena den entzuten badute, neiz elkarrekin erderaz egin, entzuten badute euskaraz adibidez 2 edo 3 lagun eta askotan animetzen dira entzutean. Hoi da, Gipuzkoa joaten ezenean, entzuten dute euskaraz, ja, nahi gabazten ez zituen euskaraz hitz egiten. Osea, hitzen kutsatu bezala. Haitzen badin mauzu. Hori egin behar dugu, zela hitz egitea. Hitz egitea, gazteak, dakigun denak eta somatzen bat dugu batio bate badakila, nik askotan aurrekin da goten naizenean, ikusten dut zerbaitiz batzuk, igual ez dute asko jakingo, baina dakiena gutxienez pixka bat tiratu egiteko. Nek 20 urtein jote umiken pilota eskolan, eta kasi denak euskara majo egiten. Elkarrekin hasten dela erdaraz igual momentu, bino euskaraz primeran gehienak, Klaro, ikustean zu eta giroa pixke bat animatzen zenula, eta gero pilota mundua ere nahiko euskaltzalea da. Deportida. Bueno, eskerrik asko gurekin tartetxau konpartitzagatik eta mila esker eta horrengo bat arte bat. A ber, hobetzen duen, pizkeat. Badoa.